Begietako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bida luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili. Inoiz pentsau aldek beste inoren larruan jartzia? Zein izango hitzan? Cristiano Ronaldo, kriston milionarioa den. Ia, aterri zauai, Zumaian biziaiz eta hemen ikastek. Hemendik Zumaitik zein izango ditzan guztua? Etzekit, goazen norbait bilatzea. Begira, Inko! Kaixo, Inko! Kaixo, kola honetatik zein nahiko zenuke izan? Nik, zuzendatia nahiko nuke izan. Ze ikaslek ez diate kaso egiten, eta zuzendatia mundu guztiak egiten jo kaso. Así que, izatekotan norbait zuzendatia. Zen zuzendaneetan gana? Atezaina izatea gustatuko litzaiake. Azkenian giltza guztiak beak dazka eta orduan nahiko botere daukala iruditzen zait. Eta bestetik, egiten lana polita da, gauza konpondu, eta baita eraikin batetik bestea pasiatzen da, ez daka ikasliekin burrukan ibili beharrik, beharra. Baina mendikan? Adibidez, irakasle veterano bat, jende asko ezagutzen duzulako eta aurre eta gurasoekin hitz egiteko. Ni gustoa kaiua izango nitzateke, Zumaiko kaiua, egunero patioa joango nitzateke, Zumaiko herri eskolako patioa, eta hango amaiketakoak eta jan da lana ingabe primeran biziko nitzateke. Ia joango